Gu urtarrilaren 18an Santi Maminen eta Basondon izan ginen. Nik Santi Maminen ikusitakoaren sarrera han egingo dizuet. Santi Mamineko sarreran zulo handi bat zegoen eta zulo hori trampa bat izan zen animali entzako. Zulo horretan ere hildakoak sartzen zituzten eta orain aztertzen ari dira. Han goian kobazuloa zegoen, baina orain itxita dago. Arnazak landareak hasi arazten dituelako eta kobazuloarentzat oso txarra. Sareratxoan egon ginen. Bertan aurkitutako pinturak. Kobazuloko malguak. Larua garbitzekoak. Aizkora puntak. Lantzak puntak. Labanak. Jostoratzak. Arantzan erabiltzeko alpoia. Apaindutako adara oreina. Lepokoak. 3 dimentsiotako pelikula batez bidez kobazuloan saltu ginen. Lehenengo arauak esplikatu zizkiguten. Gero adar batzuk eta gorotzak ikusi genituen. Jarraian animaliak ikusi eta ezagutu genituen. Baziren baserriko animaliak ardia. Oiloak. Oreinak. Orkatzak. Ahuntzak. Basapizten artean mustelidoak. Erbinudea. Lepatxuria. Hegaztien artean mirua. Otsoarentzako mutila bere nagusia da. Ez omen dute zer egiten.
indioilarrari beldurtzen denean mukigorri bat puzten zaio, eta lumak arrotzen zaizkio handiagoa emateko. Azeria oso beldurtiak dira, eta basoan norbait ikusten dute eskutatzen dira, eta oso azkarrak dira. Azeriak gauean ikusten badu norbait hurrengo egunean ezagutzen du. Bisonteak indar asko du, eta burua beti bera doa. Eta defenditzeko burua altxatzen du indar askorekin. Narrastien barruan suge batzuk pozointsuak dira eta beste batzuk ez. Suge hau ez da pozointsua. Sugea denok ikutu genuen. Sugeak odolotzekoak dira, eta zenbait alditan azala aldatzen dute. Iguana erraz igortzen da bazterretara, baina ezin duen ez jaitsi bere burua bota egiten du. Odolotzekoa da, eta defenditzeko buztana erabiltzen du. Gekoa odolotzekoa eta basamortukoa da. Ontza gauez irtetzen da, eta animali txikia jaten ditu. Osorik iristen ditu, eta gero ezurrak eta hietxoak bola bat eginez bota egiten ditu. Bukatu da, sakabo!